Zure izena? Urki. Urki, oso ongi Urki. Ander. Ander. Klasean beti adi egoten altzara. Bai. Bitu, esan duzu ez bai eta makinak harrapatu do. Ander, pozik etortzen altzara eskolara? Batzutan. Noiz etortzen zara pozik? Azkenengo gunden adidez gaur. Ta astelenetan ta ez? Lehenengo gunde izaten da. Klaro, ez izaten zu pereza pixka bat. Bai. Klaro. Zure gurasoak esandako orduan joten altzazu ohera, edo batzutan... Bai. Bai. Baserrin bizi altzea. Animalik eta baldituzu. Bai, oiuak, txakurra eta beixak. Eta zuk laguntzen alduzu etxean? Bai. Igual asko ez, pixka bat laguntzen duzu. Bai. Zer da zure plater gustokoena? Txuleta. Txuleta, kauena, txuleta. Eta ondon, ensalada, patatak, kroketak? Letxuga. Letxuga. Letxugea oso asko. Bai, letxuga hona da. Letxuga jagustatzen eta honek ez da jo. Gezurra esan duzula? Bai, askotan. Eta ez da jo. Kalibratu imar dut. Zera posible. Ez zaizu gustatzen letxuga? Ez. Engainatu ina izen honen gezurtron. Oso ongi. A ber, esan horrein, zein da zure plater gustokoena? Txuleta. Eta letxuga asko gustatzen altzaizu? Bai. Kalibratu dut. Zer gustatuko litzaizu gaunditan izatera? Soinu jolea. Soinu jolea? Zer jotzen dugu? Soinua. Soinua, bai. La, sol, la, si, la, fa, mi, re, la, mi, sol, la, fa, la, sol, mi, fa, re, mi, la, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, do, res. Fenomeno, Ander, nekatu naiz. Bukatea behar dut talde bat. Ander eta Mikel, zer iruditzen zaizu? Politxa izan liteke. Egun batez ikusi ezina izango bazina, bi urrikeriak egingo zenituzke? Ez. Zuk zer nahiago duzu? Astebetez hortzak ez garbitzea edo astebetez goxokirik ez jatea? Esan jarbitzea jargeinak. Tolan txutxea bai. Klaro, txutxeak bai. Noiz bait pentsatu alduzu Urki? Nazkatuta nago eta banoa etxetik. Ez. Ez. Ez duzu sekulari pentsatu? Bai. Claro. Engainatu dira izenun berriz ere makin. Amak 2 euro eman, eta zu ez altza saiatu atari beste 2 eskatzea. Ez. Ez, seguro? Igual egun batean eskatu zenion konturatu gabe. Bai, klar, normala da. Esan dizkizudan galdera guztietatik zenbatetan esan duzu gezurra? Askotan. Askotan. 0tik 10 ze puntuazio emango zenioke makina oneri orduan? 8. 8 ez dago izki. 0tik 10 zenbat uste duzu txintxoa zarela? Zu, zeure burua. Egun batzutan 8, beste batzutan 4 lan. Zuk uste alduzu, bota bizkidazun gezurrekin merezi duzula domina? Bai. Bai, merezi duzu. Urki txapeldun. Mundutik joazitaigu, betiko bebeian zi. Engo soinu joleak, ez izkigu gutxi jantzi.